Never know how much I love you, never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever when you kiss me, fever when Kristona izan zan gutzako. Lana egin genuen hori lortzeko lana egin dugu, baino duda geneskan beti egotea zerbait, fallatuko una, ez, da gauzak ondo egin ezkeo, ba genik egun sartuko ginela. Azkenen, ba, txukun atea zian gauzak, ondo egin genuen, Ziaboga aldea ja besteekiko 2 segundu hola aurretik ginen, da gero ja bueltakon, ba, nahiz eta bestetan hor faiatze deun, ba, atzo bastante txukun etorri ginen, da azkenen, ba, lortu dugu, nahi genuna. Jende asko, bulle asko, animo asko. Bai. Gure aldetik bai malkon batu beste ere bai. Bai. Eta pixka bat premiua. Eske azkenen hoxe merezi genuen, Bai. beste gabe. Romeo loved Juliet, Juliet, she felt the same. When he put his arms around her, he said, Julie, baby, you're my flame, now give us. Hasieran ureta jutakon, nik hasieran lotza ematen zidan, hor haizean kantatzen denekin, non sartu baino. Gero bukaeran, ostra, zuri apoiatzen nahi diela, esatezu, ostra, bai ondo egin deu da, ez, emozionantia. Bestetan zu egontzea hor da, momentu baten zu erretia bestaldean, ba, pila gustatu zitzaidan. Captain Smith and Pocahontas had a very mad affair. When her daddy tried to kill Hemendik aurrea, ba, disfrutatu. Daddy, oh, don't you dare give me fever. Jende asko egongo dala, jende asko arranplan, jende asko guri eta, bueno, mutila ere bai animatzen. Eta pixka bat disfrutatu eta aldana eman. I'm his missus, Daddy, won't you treat him right? Now you've listened to my story, here's the point that I have made. Chicks were born to give you fever, be it Fahrenheit or centigrade, they give you fever. When you kiss them, fever if you live. Hasiera baten disfrutatzea, baino ikusi genunez, bastante gertu gaudela, eta eo zer dakala pasatzea, ba nik uste baterantzate borrokatzen behar dala, no?